Guraso haunitz aurrek hizkuntzak nahasten dituztelakoz kezkatzen dira. Eta ez da nik uste haur txikien kasuan kezkatzeko arrazoia. Haur txikiak hizkuntzak ikasten ari dira eta gauza ohikoa izaten da hitz guztiak oraindik hizkuntza bati edo bertze bati esleiturik ez izatea. Hizkuntzak bereiziko ditu eta hizkuntzak bereizteko prozesu horretan hizkuntzak nahastea da fase bat. Beraz, hori normalean pasako da eta iritsiko da haurra hizkuntzak ongi bereiztera. Bi hizkuntzak batera eta modu orekatuan ikasten dituzten haurrek eta hizkuntzak arlo ezberdinetan, hau da, hizkuntza bat arlo batean eta bertzea arlo batean, normalean erabiltzen dituzten haurrek ez dute hizkuntza nahasketarik egiten. Hori adierazten dute ikerketek. Edonola ere, badira hainbat bide haurrei hizkuntzak bereizteko prozesuan laguntzeko. Adibidez, gu geu eredu gara eta oro har haurraren inguruan gabiltzan helduok ez ba dugu hizkuntza nahasketa handirik egiten, normalean haurrak horrela ikasiko du. Eta hizkuntzak pertsonen arabera eta lekuen arabera edo egoeren arabera bereizteak ere lagunduko dio hizkuntzak bereizteko prozesu horretan. Beraz, ez da kezkatzeko kontu bat haur txikien kasuan.